hasi geha, herri ezberdinak juntatu geha, plazan, eta gurrata agintarien nahi dugu. Gero Ibarran zehar kale jira egin dugu bai, eta bi gunetan banatu geha, eta gune bakoitzan dantzatalde ezberdinek indute dantza bana. Eta gero hile bultatzen 11-etakoan eta guain plazan egiten nahi dan egitaragua edo plazako dantzaldia. Dantzatalde gutxi gora bera 7-8 bat, bai, umeek 350 inguru izan dira. Askotan, urte askotan baino gehiago orduan, pozik gaude alde hortatik bintzat. Denetatik, makil jokotikan hasita, zinta dantza bat arte, edo herri dantza bat, edo harina egin da fandango bate bai, ez? Denetatik egiten dut, azkenen kanpoko herria behin herria nahi dute eskaindu, behaien dantza nahi dute eskaindu, orduan dantza guztietako gaude. Helburu azkenen da, hau 2 urtez behin ite dugu, eta helburua da herri desberdinetako dantzarik eta elkartzea, elkarren dantzak eta erakustea, eta azken fina ondo pasatzea ere baita. Dantza desberdinak inditeu. Ni adibidez una izan inazioa eta hauek azkuea. Eta gelitu geha hemen denak 9:30, baina jaia hastezan 10:30 edola. Gurek nahiko ondo, baina oaindik faltoz ezkigu batzuk dantzatzea. Guk eba nahiko ondo, oaindik 5 falta zaizkigu dantzatzea, baina, bueno. Denak ezautzeko, azken finen denak geha dantzari eta elkarren artean ibiltzeko. Eta gaina batzuk, nik 5. mailatik aurrean ni bezala hartu baiteu herri batekok eta gure etxeta eman behar diteu eta bazkaldu eta egiten deu elkarrekin. Eta adibidez batzuk dantza motak ikasi teiteu ikusi beste dantzak. Ekainak 12 ibila bonan dantzari txiki eguna da, eta igual alko dugu gonbidatu zegoen aber nahi genukun. Eta lehen urtean bera bidazoa junginen eta hande bazkaldu genuen eta guzti.